sekretua deskubritzeztun bitarten. Herriko babazela, Igual sekretua alde ingo jo bakarren bate. Sekretua? Ze sekreto? Ba, herri hontan giza okela jaten dugu. Ne atxinezu nezu, Neri eskarola ekartze usta zuen bitxartien. Saiatu, ia. Gau guztia pasaue jotazu. Bai, hori herri guztiak daki. Bale jo, ez du bale jo. Jarri herri guztia berak jalean zu horren bila. Zaki! Baina jangabe. Segi mendia derrepente! Eta ez bueltatu belargale sistringo jarrapatu arte! Aitu aldezpe! Ja, goikoa laguntzen digun. Jate maizkio? Arrazio! Akumen kadabana, herriko mutilei kursillo emateko behartzaitu, Manuel. Luzetu, sartu, plas. Balatu! Baina ze pasatzea. Nondik ataitu emakume hauek? A ber, zu, pasa barroa. Adios. Aldabelarran efektuak inular arte irauten. Okela, eskaxia dota razionamenduan gaude. Razionamenduan. Razionamendua? Aio! Belarzik nionekin ez dago kristau asetzei. Ez dauntza baginere. Nire partia nahi de. Nik bai! Ino etorri alda? Juenin da. Nola utzi ezue pieza jaldaiten. Baragia gugan etortzen ez bada, guk jun barko dugu aragi bila. Hemen pieza! Basurdia! Eta zein bierde guen honekin. Beti egiten deuna. Amen. Ire arreba hoiei esan, ez nahi biltzeko. Zein dezue? Ez dako beste erremileik. Guk geuk zatitu eta janin beharka du oso soikan. Sanbrinko lan antadaka. Umea, eman txata zaio galanta. Zer pasaba? Zeintzian? Sanbrinko lagertu da. Miraria! Txuak egiak. Mundo Sanbrinko!